Gambilla antzerki bilduma, Sus argitaletxeak eta EAZ antzerkizare elkartearen artean plazaratzen dugun antzerki bilduma da. Eta helburua izango litzateke, ba, eguneratzea, egun Euskal Antzerkigintzan dabiltza antzerkigien paisaia liburu gintzan, ez? Ba, ekarri paperera, ba, idazten ari dena asko dela, oso experimentala, oso ausarta, eta, bueno, ez dago ohitura askorik antzerkia irakurtzeko, baina iruditzen zitzaigun, ba, ezinbestekoa zela paisaia hori eguneratzea. Eta aurten, ba, sei liburu plazaratu ditugu, udaberrian hiru eta udazkenean beste hiru. Udaberrikoak izan ziren Jon Gerediagaren Dama, Gaizka Sarasolaren Zerrakuretan, eta Agus Perezen Aititaren Betaurrekoak. Eta neguan plazaratu berri ditugunak dira, Amankai Gaztainagaren 1939 lore, Peru Kalabaza Sabanen 1989 pauso Ganorabakoen Aldamenean, eta Patrizia Urrutiaren Porno versus Afrodita. Eta bueno, pues denetik dago bertan, adibidez, ba, azken hiruen artean batzuk antzestu gabekoak dira eta beste batzuk ba holtza dabiltzanak. Beraz, ba, irakuleak aukera edukiko du, ba, denetik topatzeko bildu honetan.